desgaitasuna eta denontzako balio duen diseinua ikastaroa antolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak. Zein desgaitasun mota dauden jakinen duzu eta dibertsitatea errespetatzeko politikak baloratzen eta ulertuko duzu desgaitasunen bat dutenek zer traba dituzten eta nola eragozten dieten beren eskubideez baliatzea. Gainera, denentzako iristagarritasunaren printzipioa nola aplikatu ikasiko duzu eta nola bihurtu leku fisikoak, digitalak eta zerbitzuak denok erabiltzeko modukoak denontzako balio duen diseinua izeneko printzipioaren arabera. Informa zaitez unabarra.es webgunean.